Ibasen bentzaleo! Hemen nabil, irakurtzen, aizue, oporrak heldu behar dira laster, eta ni irrikitan nago piztinara joateko. Aizue, badakizue piztinan ezin dela txisik egin, ezta? Gaurko ipuina horri buruz. Zein da gaurko ipuina? Ba, kaka egiten zuen umea. Oporretako lehenengo eguna zen, eta Mark irrikitan zegoen piztinara bajatzeko. Baskaria amaitu, eta aitatxok esan zuen. Ze moduz, bukatu duzue ja, prest gaude piztinara joateko? Bai! Tira, hartu piztinara joateko gauza guztiek, eta hori baino lehen, komunera joan zarete? Bai, benetan? Txiza egin dozue? Boi? Kaka egin dozue? Boi? Benetan? Boi? Tira, hartu gauzak eta bagoaz. Posposik, Mark eta bere arrebak piztinara joan ziren. Horretarako, eskailerak bajatu behar zituzten. Zenbatuta zeuden, 168 eskailera eta harin bajatu zituzten. Lehenak heltzeko tipitapa, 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 168 eskailera. Eta bai, lehenak heldu ziren piztinara. Piztinara heldu zirenean, arropak kendu eta plost! Uretara sartu ziren. Uretara sartu bezain laster, aitatxo! Esan zuen Markek. Aitatxo! Kaka daukat! Nola, Mark? Kaka daukazula? Aitatxo! Bai, kaka egin behar dut. Kaka, Mark? Baina. Aitatxok ez zuen zarantzarik izan. Mark piztinatik atera, ondo zikatu, gauza guztiak hartu, eta 3 berriro ere, 168 eskailera goruntz egin zuten. Tipitapa, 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 bidetik topatu zuten. Han, jertzei politak zeukaten 3 amuma. Neska bat haurdun zegoena, eta topatu zuten gizon bat txoriz jantzita. Oso arraroa. Dena den, beraiek askar, gora, 168 eskailerak. Gora, heldu bezain laster, aitatxok, atea ireki eta etxe barrura sartu zen. Mark komunean jesarri eta jesarri bezain laster. Aitatxo, ez naiz gogorik. Mark, a ber, mesedes. Egin gogor, saiatu gogor. Ez daukat bape gogorik. Baina, Mark, mesedez, sentitzen dut aitatxo, baina ez, berrakuntza izan da. Tira, bajatuko gara berriro. Eta berriro ere, bajatu behar izan zituzten, 168 eskailerak. Tipitapa. Aizue, norbait zegoen ja piztinan, eta ja ez ziren lehenak izango, baina leku ona hartuko zuten, hori bai. Bidetik oso gauza raroak ikusi zituzten. Gizon bat, kutxa bat zeukana, 300 txurrokin. Beste batzuk eramaten zuten estatua bat. Eta beste batzuk 3 katuekin. Oso arraro. Baina tipitapa, bajatu egin ziren. Aizue, ziren lehenak baina atzeuden. Arropak kendu eta plost! Uretara. Aizue, baina handik gutxira. Aitatxo! Kaka egin behar dut! Mark! Baina, bueno, zelan da posible? Aitatxo, benetan kaka egin behar dudala. Baina, Mark, agian orain ez da izango, susto bat izango da, pusker bat izango da. Aitatxo, kaka egin behar dut. Mark uretatik atera.
Aitatxok ondo zikatu eta hirurok berriro ere gauza guztiak batu ostean, 168 eskailerak gora egin zituzten. Tipitapa, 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 tipitapa. Bidetik topatu zituzten. Pirata batzuk. Topatu zuten 3 txakur. Topatu zuen orkesta bat. Baina, ezin zuten sinistu, baina ze gauza arraroak ziren. Oiek, ala eta guztiz ere, goruntz jarraitu zuten. Gora, tipitapa, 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 168 eskailerak. Eta gora igo zirenean, Mark, mesedez, joan zaitez komunera. Aitatxo, igo zen gora, ezin zuela gehiago. Eta Mark, korrika baten komunera joan zen. Jesarri eta... Aitatxo, ez naiz gogotxu. Baina, Mark, mesedez. Aitatxo, baina orain ez naiz gogotxu. Baina, a ber, esan zion aitonak. Mesedez, jarri oinak goian ia holan irtetzen den amatxok esan zion. Mesedez, Mark, edan ure, eta holan igual agian irtengo zaizu kaka. Ez dut kakarik egingo, ez naiz gogo. Ai, tira, esan zuen aitak, itxi arnasa hartzen, eta orain bajatuko gara. Aitatxok arnasa hartu ostean, tipitapa, 168 eskailerak bajatu zituzten. Oraingo honetan oso pertsona bereziak ikusi zituzten baita ere, baina, zenbat jende arraroa zegoen etxe horretan. Aizue, piztinan ja leku honik ez zuten hartu, jende pilo bat zegoen. Baina la eta guztiz ere, txof baten sartu ziren uretara, txof, posposik. Eta sartu bezain pronto, aita, kaka egin behar dut ez. Mark, mesedez ez. Ez, mesedez. Aitatxo, orain bai. Mesedez, Mark, lehen aguantatu duzun bezala. Gerotxu hau joango gara kaka egiten, orain egingo dugu bainito luze bat, eta gero, aitatxo, ez. Ez zegoen beste eginik handik uretan igeri egiten kaka ikusi zen. Mark, baina! Piztinako jende guztia? Harrituta gelditu zen. Denok? Isilik. Bapatean, amona batek esan zuen, niri behin gertatu zitzaidan, kaka egin nuelan gainean. Bai, esan zuen piratak, eta nik behin itxasuntxian egin nuen kaka. Eta nik praketan egin dut kaka. Horretxegatik noa txoriz jantzita, esan zuen gizon arraroak. Nik oraintze bertan egin dut kaka, esan zuen emakumea urdun zegoena. Mesedez, nire umea jaioko da, oraintze bertan! Eta denek hasi ziren laguntzen. Batzuk piztinatik kaka ateratzen, eta beste batzuk haurdun zegoen emakumeari. Aizue, handik aurrera denek kontatzen zuten bere kakarekin bizitako istorio guztiak. Eta Mark geroztik ere kontatzen du berak bizi izan duen bere istorioa. Eskailerak gora, eskailerak bera, eskailerak gora, eskailerak bera. Aizue, baina opor hoiek gogoratuko zituen bere bizitza guztian. Gustatu zaizue? Eta zuek joaten zaete komunera piztinara sartu orduko? Mesedez, egin kaka, egin txisa, ondo jantzi piztinara joateko, eta txof, sartu! Eta oso ondo pasatu. Eta ondo pasatzeko badakizue, Larun batero hemen, Oizmendi Telebistan, gure ipuinak. Eta nahi duzuenean, momentu guztietan web horrian.
Eta badakizue, nahi baduzue ipuin konkretu bat, eskatu niri eta nik kontatuko dizuet. Agian ez komun batean, baina leku polit-polita bilatuko dugu zure ipuina kontatzeko. Entzun nahi duzu? Ba idatzi. Aizue, eta beste barik, ia piztina topatzen dudan, zeholan jantzita, leku hoberena, piztina da, edo laida, edo laga. Ni banoa, agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.